Atlantikoan. Artziniega erliebe malkartzu batean dago, Salbada mendizerraren eta La Peña mendien handitasunak babestuta. Ingurune natural honek hiribilduaren estetika definitzea. Pablo Espaldizaren fraguaren zutegi zituen, eta horrek metal lana zein garrantzitsua zen herriaren bizitzarako ideia bat ematen digu. Arretaz zaharberritutako espazio hau ez da lantegi bat bakarrik, hiribilduak funtzionatzen jarraitzeko behar duzten piezetaraino. Zutegiari begiratzean hemen sentitzen zen bero bizi hori irudika dezakegu. Ortiz de Molinillo y Velasco dorrearen aurrean zaudete, Alde Zaharreko mendebaldeko muturrean kokatuta. Eraikin hau Artziniegako eraikuntza garrantzitsu. Museo etnografikoaren aurrean zaudete, 1984an Artea elkartearen ahaleginari esker jaiotako proiektua, eta gaur egun Artziniegako udalak kudeatzen duena. Museoak zaharberritutako